Europako 27 herrialdek osatzen duten elkarte ekonomiko eta politikoa da Europar Batasuna. Europar Batasuneko aduana lurraldea, Europar Batasuneko aduana arauak eta prozedurak elbikatzen diren eremu geografikoari dagokio. Batasuneko aduana lurraldeak funtsezko onura batzuk eskaintzen dizkie bai negozioi bai kontsumitzaileei. Ondasunen zirkulazio askea, arau uniformetasuna, prozeduren sinplifikazioa eta merkatuaren babesa. Batasun barruko eragiketak Europar Batasuneko hainbat herrialdetako enpresa edo profesional artean gertatzen diren salerosketa komertzialak dira. Eragiketa hori barruan sartzen da produktuak erostea eta saltzea, bai eta zerbitzuak ematea ere. Erkidego barruko eragiketak ez dira importazio edo esportaziotzat hartzen. Zerga bakarrak udatzeko sistema duen lurralde batean gertatzen den merkataritza eragiketa baita, hau da, erkidego barruko beza. Batasun barruko salmentak, ondasunak izanik, bezi gabe fakturatzen dira, zerrapekoak baina salbuetxiak baitira. Hori egin ahal izateko, eragiketaren bi aldeek Europar Batasunaren barruko bezaren zenbakia izan behar dute, eta salerosketan merkantzia mugitu den begiratu behar da. Bi aldeetako bat, eroslea edo saltzailea, ez badago inskribatuta erkidego barruko operadoreen erregistroan, hau da, ez baduka erkidego barruko identifikazio zenbakirik, salmenta bezarekin fakturatu beharko da salgaia ateratzen den herrialdean. Ondoren, bezaren salbuespena justifikatu ahal izateko eta ondasuna jatorrizko herrialdetik atera eta beste estatukide batera iritsi dela frogatzeko, bi kasu daude. Saltzailea garraioaz arduratzen bada, garraioa probatzeko bi elementu lortu behar ditu. CMR sinatu bat, ontziratze agiria, garraio faktura bat, aseguru politza bat edo biltegiratze ordainagiri bat helmugako herrialdean. Aldiz, eroslea arduratzen bada garraioaz, aurreko frogez gain eroslearen idatzizko adierazpen bat beharko du, ondasunak hornitzailearen estatukidetik beste estatukide batera garraiatu direla baieztatzeko. Europar Batasuneko kide diren herrialdeetan kokatutako enpresei ondasunak erosten edo saltzen dizkietenak, Batasunaren barruko eragiketen laburpen aitorpena, 349 eredua izenekoa, aurkeztu beharko dute, eta zerga agentziari egindako Batasunaren barruko eragiketen berri eman beharko diote. Erkidego barruko eragiketen aitorpen aldiak, oro har, hilabete natural bakoitzen egindako eragiketak bilduko ditu, eta dagokion hileko aldiaren segidako hilaren lehen 20 egun naturaletan aurkeztuko da. Bai sarreran zein bidalketan muga jakin bat gainditzen duten enpresek, gaur egun Espainian 400.000 euroko izanik muga, deklarazio bat aurkeztu beharko dute salgai mugimenduagatik. Adierazpen hau informatiboa baino ez da, baina derrigorrezkoa. Intrastat adierazpena deitzen zaio. Batasunaren barruko eragiketen aitorpen aldia hilabetekoa izango da, eta hileko aldiaren segidako hilaren lehenengo 12 egun naturaletan aurkeztuko da. Txostenean, erosketa eta salmenta fluxuak aitortuko dira, eta merkantzia mugimendurik egon ez bada, aitorpena zerora aurkeztu beharko da. Hau da, jarduererik egon ez arren, aitorpena osatu beharko da. Horretaz guztiaz gain, Europako itun berdeak enpresa jardueran eragin zuzen duten araudi berriak sartzen ditu. Hala nola, birziklatu gabeko plastikoen gaineko zerga, ontzi tresna elektriko eta pilentzako ekoizlearen erantzukizun zabaldua, eta deforestazioaren aurkako EUDR araudia. Neurri horien helburua ekonomia zirkularragoa eta jasangarriagoa sustatzea da, eta trazabilitateari, birziklatzeari eta ingurumen kontrolari lotutako betebeharrak areagotzea hornidurak atean zehar. Arauketa horiek, erkidego barruko eragiketei ere eragiten diete. Estatukideen artean zirkulatzen duten produktuek baldintza berri horiek bete behar baitituzte. Adibidez, beharrezko izango da ingurumena betetzen dela egiaztatzea, zenbait ondasun Europar Batasunean merkaturatu ahal izateko. Horrek bete behar dokumentalak eta araudia betetzekoak eresten dizkie Batasunaren barruko ohiko transakzioi.